Eskerrik asko hirurori, Ana, Leire eta Nerea. Eta batez be, nire emango nintzuen eskerrak, ze lehengo mahai inguruan ikusi dugu, batzutan beste era batera nahi dozu zenian lana egin, resistentziakin topatzen garila gure inguruan, laguntza barik ikusten garila, desanimoa sortzen jakula, eta zuek zarien niretzat eredu bat, hiru pertsona zeuen lanian, resistentziak apurtu duzuena, nahi izan duzuena lana beste era batera egin, emaitzak ikusi duzuela eta horrek, gaur egun esaten dena feedback positiboa egin duzuela. Zure fundazioena, nik esango nintzun, zabalduta dago, baina zabaldu gehiago, ze askok ez dugu jakin ezer, eta zuen zorionak, eta gure egoitzak, asko daukagu hemen, urte asko bizi gara, beste egoitza batzuk animatzen badira, ze duten garinean ara ona bestera, eta ikusi zelan dagozen kopin bategaz eskuan, lotuta, dignidade gabe, dignidadia galduta, zaten zu, holan nahi duen nik egon, holan nahi duen nire familikoak egotia, barriro zorionak, eta orain zueri guzti hori, galdera daukazuena, lagundu zurez. Hasiko gara, jan bazkaldu aurretik, pizkatxu bat, komentatzen nahi dugu. Zorionak egin duzuen esposizioatik, oso argize eta argize izan da. Eta, enbidea handizen moten dago. Entzuten dugu goen leku guztietara zabaltzeko filosofia hau. Baina imaginetan dut eduko dabela koste bat honek, ez da? Ez dakite formakuntza kostea bakarrik izan da, edo jende gehiago behar izan duzuen lana beste era honetara egiteko? Ez, langile bardinek esan gari ez. Langile bardinek. Formakuntza bai esan da udaletxek, Bermeok udaletxek indau proiektuen apostue, bai langile bardinek gari ez. Intzune da hori begiradi aldatu da lan etxeko eri aldatu. Langile bardinekaz, lan bardine asko ere hobeto. Baina bai suposatu dau gain kostu bat, claro, horrezkapen hori bai. Izan diez, formakuntza jasotzeko ordu asko izan diez formazionak. Ize 100 ordu langile guztien artien, orduen horren badako gain kostu bat. Da giz esan da, hori Bermeoko udalako apostu izan da. Bai. Eta lana gehiago ala ez? Organizeta, desberdin organizazio lanetxeko erie bestera batera kontrolatu vigilantzi metodo bat sortu izan da. Loturak murrizten bazen eta kenduten bazen vigilantzi zehatzago esan bide. Zuk ezin zu lotura bat kendu, da, klaro, horretan, batez berenengoko hien ikusteko, zorutan altzaten dan, ez dan altzaten, zelako, ikusteko beran egolie, zelako joeri edo zelako evoluzio edakon hori loturi emurriztut eta gero. Gero ja ikusitze, gau ez izartuten da gehiago edo ez da izartuten da, ja gero lan metodo aldatu itzen da, bai, azikeratan vigilantzi metodo zehatza eta zorrotza okin ju. Bai, bueno, taldeko lana da, talde dana aurrera intze, aurrera gota du. Eta langileen motivazioa guztiz ezberdin izan da, askoz ben motivatuak egon diez, aldaketak ikusi diez, azkentzaren, guretzako hori oso importanti izan da. Naiz eta azikeran resistentziaz aldaketak beti diez gogorrak, ez da? Aldaketa zuri izaten batzuin, aldatu inbizu haueri, danak itzen du, ordo gehiago sartu bideo, gehiago, zalantza asko dakuz, gero apurke, jungara ikusten zelan, superrondo, erantzune egoilean mandatik ondo, familizen mandatik ondo, guretzako segiteko, ona esan da. Txagun bon. Bai, jara aldaketa dela, paradigma aldatu ditzen da. Osea, nik esan dut lehen esaten dugu. Bera, pertsonia jauzitzen da. Nik esan dut pertsonia jauzitzen da. Hori paradigma itzela da. Osea, nik amize bidotez, prozesu guztizen, nik amize bidotana, eta hori,
gogorra da aldatzi, Osea, jaureri paseiak hori, urte batien egon gara, konbentzi duten jende guztizeri, horan dela. Osea, ez da jausten, normala da jausten zukizten duzu. Menpekotasun pertsona dire, laguntza behar dabe. Ez que atzetan da jausten da, ez. Zukizten duzu, jausten. Ez desberdina da. Holan ikusten baduzu, pentsetan duzu, hori nik izan duten alen, autonomia lantzen badugu, guk aukerak eman behar dugu. Garduen nik, bardin da, mediko esetie, erizaina esetie bardin da. Zuk zelan nahi duzu zuk nik zuri jabotia. Hori da galdera. Eta berak esaten batzu, bueno, ez du gure, nik lotzi, hori normala da, ez segaitzik lotzeztazu. Zu dekozulako errue. Normalien nolan da, jeusten zarelako. Da nik esaten zu, nik dino, ez berak ez deko errue. Normala da dementzia, holan konportatu. Nikin behar dut alde. Nikin behar dut, kendu izi diapositibie, baina da, etxe bat moldatu itzen da pertsonera. Ez pertsoni etxera, da etxie moldatzen da hori itzen dugu prozesu aldatzen dugu, da holan emoten dugu erantzune aldaketa horreri, galdera horreri, da ontsu momentu nik esango naben, hemen zuek ez badakizue lotura barik bierreitzen, ezin dozue guk aldugun guk galdera hori aldugun. Paziente batera, zu zelan nahi duzu nik zuri jabotie, lotura gaz edo lotura barik. Nik bai aldo, berabe bai eta berobe bai, zedaki. Baina zuek ezin dozuen hori. Ezin dozuen galdera hori, ez dakizue lotura barik bierreitzen. Holan da. Hori da paradigma aldaketa totala. Da horregatik, revoluzio bat eta irautza bat dakar egoitzan, ospitalean, guztietan. Ez da, galdetu duzu, ia pertsona gehiago behar baduguz. Bueno, ni pentsetan dut, ia ondo euskera esaten badut. Ni beti dino, pentsetan dut, eredu hau beharko deu, konpromiso gehiago, publikoki, konpromiso gehiago, diru gehiago, dana gehiago. Humanizazioa pertsona gehiago. Baina momentu honetan, gukien behar dugu lehenengo aldaketa. Da aleginek aldatzen, eta esaten, dekotenagaz, zer aldoten nik? Nire prozesu kanbizu behar dut. Kanbizetan duten niren. Eta gure helburok ez bakuz lortzen orduen eskatu diru, orduen eskatu ratioak, orduen eskatu, baina lehenengo, zube, aldaketa hori eta esfuertzo hori esaten dut. Eurekin jabe. Oin, gezo behar badabe, benda Ramon eskatuko deu, Bermeoko udaletxien behar da bena, segerota gehiago joango da, sakontzen, filosofia honetan, da igual esango deu, oin behar dut, ez dakiz zer. Nik ja nire egin jo, nire parti egin jo, oin beste ere eskatu behar, igual bai, txegetxik ez. Baina nik ez dut ikusten ondo, guk eskatzie, ratio gehiago behar dut, teknika gehiago behar dut, eta filosofia bardinegaz, guk ez dugu saltatuko gure pentsamentuak, ez dugu saltatuko gure prozesuek, guk ez dugu ingo moldatu pertsonara, eredu hori aldatu, ez lehenengo hori da gero eskatu. Bueno, hori da nire pentsamentu. Claro, gastoa igual alde batetik bai igo zeinke, baina seguramente murriztuko diez gastuek beste alde batetik, hospitalizazioa gaba batek zenba kostatzen da ben, kontuten hartzen badozu, probablemente horre gana globalien gastuen murriztuko da. Claro, bueno, kasu honetan, adibidez, farmakologikoki gastuek murriztuen dire. Zer gauzak indoguz? Ez dakit teknikoki zer erosi duzue. Oiek? Dakusenak bajatu. Dakuz horiek, gauetze usteko arrisku edakoien egoiletan, horiek artikula hauek izelez gora eta beraltzatekoek, behien parera egitzen duz. Gero, movimendu sensorrape bakuz, bai horrek lehen behokin juz. Movimendu sensorrak, egoile izterra edo altzaten daniko, makine batera datozku pupun nabizuez egoile izartu dan, orduen gela dago ez.
baina horrek erabiltzen duzuz be Bai, horrek lehen dokin zuzen, loturak loturekaz eukitzen be bazuz bai. be bai, eukitzen duzuz. Osea, que Bai, horrek lehen dokitzen zantu zen. nik ikusi dut, erakunde asko ikusi dut, ez, bueno, pentseu, ja, ontsa momenten fundazioagaz, ba, indoguz, ja, igual, 500 erakunde, Espainia guztizen. Da, baten, egon nintzen, erakunde publikoan, ba, eukibien itzelako ratioa. Da, sugestionan, lotura, onaino. Egon ziren, egoitza baten, igual, 12 pertsona, konbibentzako unitatean, 12 pertsona, eta 3 gerokultorak edo auxiliarak, edo ez da gizaren zaten euskenaz. 3, osea, edo 4. Pertsona bakontzako, osea, 3 pertsona bakontzako auxiliar bat. Hori da, itzelako ratioa. Da lan eta guzti, eukibien, bueno, lotura, onaino. Nintzen, bueno, ba hori, analizetan dana, da estuizetan, da hori, da esan baten, pertsona bat, claro, nirek esan duen moduen, azarratut egon zan, gizona, claro, zu pasetan baduzu albotik, eta pertsonak esaten batzu, oie, eta zu kasu hori ontsa zin jote, itxaron. Azkenien, ba, joni, ez naz, mobil bat, ez naz, zile bat, ez naz, pertsona bat naz, sortzen nahi dut, ez duztu galdetu bez, bale? Horrelako konportamentu guritzen badugu, azkenien pertsonak sentitzen dabe, hori, ba, gauza direla. Eta azkenien, apurke kultura horrelakoa da, gurotezan erakundu, bale? Eta, klaro, azkenien, ba, pertsonaria sarratute dago, etxen dutzasunien zoze, ba, azkenien, ba, joiten zu. Eta zuk esaten baduzu, eske joinzte. Klaro, jointzu, baina, ez du izo duzu segaitxik, hor dau etiologia, segaitxik. Batzutan, esaten dabe, eske nire amak ez da gure dutxetien. Beti, aldera da beti, edo honegaz ez da gure dutxetien. Eta honegaz, baina honegaz bai. Ez berdina da, klaro gure dela dutxetien, ez da gure honegaz. Segaitxik, zehon egitzen txo, venga, guazen dutxera, venga. Claro, ni peolan ez do nahi. Ni nahi dut, Maitasunegaz, da, venga, guazen, Maria, eta etorri Mari, venga, zagutu ningo gara, ez txikizen moduen, zen aguzizik dire, baina respetuagaz, da, denporiegaz, ba, denpori ez, eske denporazko behar da, bueno, ez, denpora bardine beste modu batera erabiltzen, venga, guazen, sartu ningo gara, venga, dutxen bizara, venga, tal, baten da zugaz, da, nik esaten dugu askotan, bueno, Lore gaz ez du gure, Mirian egaz ez du gure, da, jo que se, Anagaz bai, galditu analizan entzen dugu. Da pertsona bardine da, nagusize bardine da, honegaz bai gure deu. Osea, gure komportamentu, gure tratu, gure prozesuek ez da oso ondo. Da, klaro, ez dut zu, ez que azarratu da joinzte. Joinzte, ba, igual nipe joko notzun. Claro, ez que, a ber, dementziak ezin jau esan hori txartoen jidauz, ez dekoz hitzak esateko, ez daki, eta orduan zeitzen da, ba, jo. Baina, klaro, zuk irakurrin bizu, azpitzi, segaitzik itzen dugu hori, eta hori zuzendu. Itzen dugu hori, ze, klaro, nire komportamentu ez da izen ondo, nire tratu ez da izen ondo. Hori aldatzen baduzu, ez dekozuz pertsonak azarratute, dekozuz pertsona normalak, esaten da, zer dertu gauten ztia, hemen. Entonces, hori, prozesu guztiz aldatzen dugu da. Aldo zueroak ez egoitzara bakarrik, leku guztiz eta ospitzaletara, etxetara, ze familizerik behar dine pasetenak dira. Eurek dauz, super asusteta da, zer nengo, nire ama gabasaltzetan da, bueno, hori normala da, baina, klaro, sortziretan erdi lau dauen itxiko txatoien, ordu bizetararte, klaro, ordu bizetararte, ziklo zirkadiano guztiz apurtu nio, da, klaro, gabaz, barriro, ala, fiesta, da, klaro, hori dana ikesin behar da, Zepaztan da, ez da behitzen, etorten dire konsultara, zen niri beho epazeiat. Jo, ez du behitzen hori, ba, bueno, gutxazu, por cierto, lorazepam, dementzian oso txarto doie, no? Osa, despiste behitzen dira gehiago, konfusio gehiago hartzen dabe, klaro, bete batzazu, lorazepam, loitzeko da, gerota izarri dau, gerota txarra, osea, ez como un círculo vicioso da. Da, bueno, horrek oso guztizek aldatu itzen dugu. Bueno, indu beretik da galdera, baina asko
oso interesgarri iruditzen jat, eta nahi nunea sakondu aldu zuen nola lortu duzuen formakuntza profesionalengan. Oso itute gauz botika eskaintzen hasiera batetik, baina asko esan duzue badagola hor jarrera bat, eta gertatu egin edo nik ikusten dudan utzunerik edo gabizirik handiena izaten da, transmititzeko seguridade hori igual profesionalak ere estek, orduan igual ez dakite formakuntza hildo horretatik doan, ea ahaldundu egiten dituzuen profesionalak seguritate hori transmititzen, gogo hori, biziposa hori, konfiantza hori, behar duten hori. Bueno, azkenean eurek esango da, baina erakutsitzen dugune da, lehenengotan filosofia, zelan da, hori zeintzu dire zeintza duinak, eta zergatik ez dugu dutu bier, hori dana deitzen dugu sensibilizazioa. Hori indagero, etxen duguna talde motorragaz, erakutsi zelan nina aldaketa. Aldaketa da, egunero, etorten dire, deko guzt, jantie dau, oso, azarre, ez dakiz zergaitxik. Eta duen, eurek izaten dira, ameti joan, einau, hau bestie, esan hau bestie, aldaketa bat ez hau zenien eitzen ezin duzu esan, jakin emizu zer esan, da zelan esan. Da hori bai erakusten dugu, beluk esango dabe, baina... Gure kasuan hori izan da oso importanti ere bai, pertsonalen motivazioa, da bain da berriro azaldu, hori izango da, hemendik aurrera lan deitzeko era, da nik uste beste faktore batzuk gure alde uki dugu zela be bai, adibidez gure egoitzan erizain dau 24 ordu, beti dau erizain bat, turna bakoitzeko erizain bat dau. Adibidez hori murrizketa kimikoak eitzeko be bai, hori oso gure alde gondan faktore bat izan da. Orduen izatez guretzako hori importante izan da, lehure be bai kriston anain da bie, batez nerekin dago, konbentzi duten, azalpenak emoten, baina nik uste dut, holan baloratzerakoan, egoiarekiko aldaketa hori izan da faktor importanteena, eta motivazioa handizena. Zuri danok ikusi dugu. Eta bero familiz zenidiek eta bebai superpozik dau zeuren amaitze izeko zabauran ikusitze, orduan transmitidu itzen dozkuie, ze ondo dau nire aman, gaurrek baitzarra emoten zu aurrera segiduteko. Eta talde motorra, hartzen bade hori, esaten zi familiz adibidez, hau da, teknika bat, joaten da egoitzara, da beste taldekide guztiz deneri esaten, ez dakize familiz esan dozte oso pozik dauela, da hori, da horrelako duz, ekitzen duguz, da aldaketa joaten da, kaminue hartzen. Klaro, talde motorran, arazoak egartzen dabe, ez da, ez dakize esan dabe, da, bueno, esaitzazu hau, da. Gauza positiboak dauzenien, barduen, eurek oso aktiboak direk gauza positiboak maizen ganin jartzen eta erakusten eta talde guztiz eri, langile guztiz eri, aldaketa ditzeko. Ez da galdera bat, eukidau eragin aztukin dozuen aldaketia zure egoitza honetan psikiatrikoan? Herri zaudeten? Ez. Eta udaletxeak eta ez dago ez planteago, udaletxeak inaren formakuntza ere bai ez? Ez dago kindu. Osakidetzak inbiko deu. Claro, ez que psikiatriko osakidetzan pedagogu galan, erakunde desberdineti ez bai ez daitz. Ja, ez que interesanti izango zen nola. Super interesanti. Zer jartzea, baina, ja, ez kuriosidadi ez, justo bermio esaten esaten. Dana bermio ez da. Edo kaleko jentiak edo ez da ez? A ber, gauza bat, zangot, beti izaten dut berdine, ni superpozik nago negaz proiektuaz, niri garritzen hasta gartuizen superpozik nagoela proiektuaz. Ordo ni mundu guzti derakotez lagun erizainek eta dakote lobi erizainek, da danari kontaten zatiz, igual, egoiek botaten duzenik ospitzalera, igual bueltan etorten dira, amarreta egun, eta nik zaiatitzera mundu guztiz ere izaten gure esperientzize zelako izan dan, da zelan aldala egin lotura gabeko zainketa bat. Claro, gero ja hor, beste erakundiek,
Sukarra, por ejemplo, beste ospitali nahi dozu berba, baina osakidetzakoak ez. Ez. Ez dakizenen esaten da, euskaraz nadie urbetan su tierra. Ez, itzali bat eman naben, ondala 5 urte araban, eta ez, pasutu bebai baten, eta bueno, oin egin dugu, nik revisioa egin dut, lagun egin dut, baina erizentzako revisioa loturak entzeko eta urte egin da osakidetzak. Oso zer dau. Bigalditu nahi dut, zuk formazioa eman dezunean beste erakunde batzuetan, batzuetan, hain arrakastatsua izan beharrean, ez da ondo atera, hori ere gerta daiteke. Eta gero galdetu bai, aparte, bankatu, aipatu dituzuen tresnaz gain, sensoreak edo, beste gauza diferentek erabiltzen dituzuen, ez dakit animaliak edo panpilak edo, lasaigarri moduan, farmakok erabili beharrean, beste... Terapi pilue, monitore bataku artiste badana, Josi, lasaituteko. Horretzik da supergarrantzitsue bizi historiz, ez? Igual, bizi historizen alabiega zitzen zu, igual berak mendekotasunerako da narreadurirako, igual alabik esaten zu jo, hainbeste gustatzen zantzun jostie. Orduen, ekarten txagu, gomazko horrotzak, ez da honak igual papel bat, apiz bet, eta josten, eta tranquil, igual, desarritze da, josten da, tranquil, arratzen dugu. Beste, ez bakarrik animal, useinek, musikie, beste terapia batzuk erabiltzen dugu. Edo, etzian itzen dana. Bizikidetza unitatien eskantza txikitzu badakugu, eta horre bebai, handi ez bazkerak itzen, edo zukataritza itzen. Patata tortillie, beste gauze batzuk. Eta gauetan, batzu igual gaueko horretan izan zute dauz, eurek ardoaz leku bateko bestera. Erizaintzako kontrolera, bat eta zapatillek ibini, da daugaz. Da daue lankide bat, ekarten dauena Paco Martínez Soria eta horrek atxineko pelikuliek eta horrek, batzu gustora goten izorri ikusten, bestera bat. Goizeko, arratsaldeko 7:08 sartun bazaran oire, goizaldeko ordubizetan 3:00 lopilu eizu, orduan ezin zu pretendidu goizeko 10 arte horien egoti, orduan. Gegoaz etortzen iz, ikusten bazun igual, begizek epelduten da, guzo ire sartun da beti dutxure, orduan sartuten zuz, daia tranquilo txindiez horien, ez da, hori gizu, ameketitu, bestera bat, euren kaputxo, euren dignitati eta euren errespetu kontutan okintzen. Horretarako behar duzu taldie begira da kamizetien, osea, nire paseiaten baten, nintzen horren da lapilloa, igual 5 urte nire gontzara zapatu baten. Da, auxiliarra, engonzan goikopizuen. Sartu nintzen nien, ikusi naben, pertsona bat indala pillo dentora, Lotute, galteten naben, nik loturak erabiltzen naben, baina, klaro, nik ipintzen naben zen, eta nik jakin hori pertsonie, nik baimen amon lotzeko. Garo panitzen oso jarratute, beraino da, sepaztan, nago zera etxeko lukute. Ez joan naz gora, eta arropak ipintzen, eta, gordeta, eta hori da, klaro, altzetan egon da molestetan, ez da bizet, eta horretan, kanbizen, hau, egin baino lehen hau, Gero pentsa horrelakoa dela aldaketa. Derrepenti betzen aben, zetetxik ez tozu eran, zuaz. Zetetxik ez tozu eraten zuaz. Pertsona bat da, horregatik esaten dut, deshumanizazioa da, zer dut behar dugu, pertsona zaintzen da beni, pertsona bat. Esan, lanak itzen abil, lotu ingo dut, mai baten moduen edo txakur baten moduen, eta lanak itzen duen. Ez normala da, pentsati nirek esan dena. Eta horren igaz. Zu, etorri nire albora, nik ingotez lanak, eta zu nire alboan, klaro, pentseko zue, baina hori igual molestetan zu, edo, klaro, baina hori da gure bierra. Gu osasun mentalan gauz. Ez dugu zeitzen makinek, ez gauz taier baten, gauz pertsonan gaz. Osasun mentaleko ospitsalera joaten garen nien, guk esaten dugu hori. Non dago, el kontrol de enfermeria, non dago. Amen. Da, hona sartzen dire pertsona? Bai. Claro, igual erizaina 2 biherdien, da pertsona sartzen dire. Horrek, asko horretan dabe.
Tabako hori badeko zuen, da, klaro, bai, sartu, nekron hartu, ez dakiz zer, handi da, biz? Osa, ideia da, molestetan sentitzen baduzu, ekarri zugaz, igual biharren gauz taldeka da, talde interdisciplinara, jarri pertsoni molestetan dauena zugaz. Ze, izin dutzen da, normalien da, osalan, ez dakiz agirik angogira, ekarri Maria ekarri hona, torten da. Taldera, guk abiz, horretan, ez dakiz hau bestia, no sé cuántos tal, eta bera, hola geratzen da, ezta? Hola. Claro, dau personaga, sentitzen da beste modu batera. Hori da humanizazioa, horrek aldaketak etzen duguz. Esan dugu, ia txartu urten badire, bai, konte dut lehen, leku baten, joan nintzen inamen aldaketa guztizek, egin biezen lotura guztizek, leherek esan dugu, zelan segiduko dugu, eske segidun behar dabe. 5 urtera arte, ez da sakontzen, ez da jartzen ondo, ja gero bai, ja gero sartzen zara edoilara, da jente guztiz ikusten du normales erabiltzea, baina entxe momentuan ondino landuen behar dabe asko. Erakunde horretan, kenduen gendu zen lotura guztizek, eta urdie paseta gero, gizon bat, auxiliar bateri join bat. Itzelako lio, bai. Que me ha pegado, que ez dakiz zer, no sé qué, bueno, nintzen berduetan zuzendari zegaz. Da esazten, que, Ana, eske nik ez dugu gure li horik. Hau lio bat da. Esanen behar dut, adibidez, ez bera dauelako, eske egiz da, Ramon ez dugu esan hori. Osa, liderazgoa behar dugu. Ez bado liderazgo hori porrotitzen da. Osa, proiektuak porrotitzen da. Holan da, Normalien arazok uki duguz liderra gaitxik. Ez taldi gaitxik. Taldi oso lan asko itzen dugu, selekzionetako pertsona guztizek hau, erizaina hau ez hau bestie. Ze, klaro, kualidade batzu deko iez, bale? Ze, egin behar gabe aldaketa bat. Eta aldaketa hori pertsona guztizek ez da jakitzen eitxe, ikusten duzuen nire bai dakizela. Baina kualidade batzu deko zelako. Da, egon ginen taldetxu baten esaten, hau bestie, hau bestie, da honek. Honek egingo da begu azat, gure behar dabe, bale? Baina, hori da ekipo motorra. Baina goitzik egon behar da zuzendaritza dauela proiektuagaz. Esaten bada, bueno, zuekein, baina nik ez da gure arazorik hori porrotitzen normalien. Da, hori erakunde horretan porrotin bat, ze, klaro, lotura bari geratu zire, baina, klaro, zure paradigma bada, honek joinzte, da nire paradigmia da, bueno, normala da, oso mentalan joti zuk txartutzen bat duzik. Klaro, ez berdine da. Da hori ez baso dozu hartzen, da konbentzioten batzazu, zuzendariri, berak esatzen, es que no le puede pegar, da nik esatzen dut zen, no? Gauzek ez badu zinen du? Baina hori kostea gutzen du, sartzia, da, klaro, zuzendaritza esaten badu, ez, nik hau ez du gure arazorik, azkenien, zaraten duen proiektua, da, joan ginen. Da, urtiek eta gero jakin jot, por cierto, terapia farmakologikoa piloa, erabiltzen dizen, baina, klaro, hau aldaketa hau esan zuen lehen, gehiena da kulturala, zuk ikusti holan. Ez bera jotezte, ez niken jotez geusik txarto, da horregatik jotzen. Galdera duteko? Bueno, asko guztarieta gana. Baina, eta esan duzu ezen gauza oso interesgarria pentsatzen dut. Eta nik lotuko neuke dana lehengo hitzaldiak bai, ez da, minaren beste ikuspuntu hori eta beste tratatzeko modu horrekin, ez? Eta nik gustot danakin, sintomak tratatzeko moduakin, ez? Eta gure lana egiteko moduakin, orduan esaten dugu. Prez gauzku aldatzeko hortik hasi behar, ez? Hori dana bizi historiakin eta beste modu baten ikusteko eta laguntzeko, no? Claro, prez gauz aldatzeko talde motorra behar dugu, talde behar dugu. Eta gero goitik be, apoio hori. Baina nik uste tortik, joan behar. Horre izango dutenik, pentseta baduzu, etorri behar da osakidetza, da zuzendari nagusize, hau zabaldu behar dugu, ez.
Ez, alrebez egiten dugu. Talde txikitsutik, esaten zagu, amengo unitatean, Galdakako ospitalien edo Zorrotzako ambulatorizoan. Dugu, hau. Da, gero beste bateria erakusten zagu. Da beste bateria erakutzen dugu, bola bat, eta gero tandizago, Gero guk hola egin dugu. Zer nire esperientzia lehenengoa izan San Joati politiko batera, San Jo, nire egoitzan oso ondo dago, ez duzu nahi Bizkaiko egoitza guztirako da, bai, ekarri irakurriko dut. Irakurriko dut urte bada gero, ez duzu ditzu. Ez, azpitzik hasi, apurka-apurke. Zentzu horretan gupai, esan behar dugu apoio politikoen laguntza bai euki dugule, ez? Azken finean, guk euki dugun inbertsio bakarra izan da, bakarra, bizi izan da, bai. Formazioe, hori da, esan da gure inbertsioe, baina hor bai esan behar dugu zuzendaritza taldeko laguntza, zinezkoa izan dela, bai, baina politikoena, bai, eurek ikusi da bie, hori holan izan behar zala, da zentzu horretan bai euki dugu. Inbertsio potolue izan da, bai. Baina udaletxetik. Bai, udala parte. Zuk esan duzu, Ana, txikitik, Bai, zabaltzen joan domino efektu baten eta bai saldu behar da hau. Leku askotan jente esatezte, ni nire ospitalien edo nire egoitzan ikutuko dut danetariko pertsonak. Barcelona mediku bat ez ezten jozken nire edo eta nire ospitalerako da eskatu, ez duzte kasurik bat, zure unitatean, eskatu gainien nazte fio, barrina, zure jefieri, da holan. Azkenien, berak, joan zan jefeine, unitateko jefieri, esan zuen, ni nahi da nire unitateako, ni jarriko nazamen, taldi baten, da ez dakitzen, sadu intzon da oin, entzun momentuen, ospital guzti zen dago etxen, baina ziren, pasillo beten. Osa, batzutan, hori, ero txikitzu, ero ez, txikizek, etxen da dezgeuzek, Hombre, guk bai entzutan dugu, behin da berri da prentzan ikusten dugu, diputazioen partetik, badauela asmo bat bizikidetza unitateak itzeko, eta hori dana, baina hori ez da. Bizikidetza unitatea da, hemen alatu behar dana da zaintzeko paradigma. Mila bizikidetza unitatean zuz, baina ez baduzu zaintzeko paradigma aldatzen, ez da userinik. Hor, nik uste dut hori dela oinarrizkoena. Formazioe eta zaintzeko eredua aldatu. Pertsonala zentratuetako eredua erabili. Eta nahi da denak lotu filosofia lan modu horretara taldean sartu, eta ez da dena nahi, badakizun bidea. Azkenean modu batera egiten bada lana, eta nik ez badot nahi lan egin, ezagoz guztora, ez da? Aztertuko sentitzen. Gero azkanin apurra-apurke ikusitzen zela kontorizonak gauzen, azkanin sartu nintzen dizen, ikusten da hoie, hobeto dala, Baina behar da, zuk esan duzuna, liderazgo bat, pertsona bat sinistuten dabena, pasinioia ipintzen dutzena, eta batzen dabena dana, goitik bera, sukaldaritza, garbitzailea, dana. Ez que egoitzan dana, bariz garrantzitsue. Bai. Egoitzak izatia, hori, etxe barri bat, eta ez aparkaleku bat geriotza heldu arte. Aldera gehiago, zer komentatzeko, edo presenioren bat, edo zer nahi dozuena alderu. Esako batean, lotura mekanikoa zen la modernidad, ez? Ez que gure erabiltzen hainbeste lotura kimikoa eta mekanikoa zen, no? Bat egin duen, erabateko loturatik beste erabateko loturera, eta azken baten zuk esatasuna, gauza lotura biziak. Etxo, ez que paserana da, lotura fizikoak asko ikusten dire. Usatzen zara leku batera, da gainera ipepeta bat gure bat zuei, ez duzu lortuko daturik. Zeinok ez dutzu gure emon. Ze, klaro, ez da politxe. Zokuk ez dugu, zer dugu, erondatu. Ez dutzu zemotio, ez da erreza. Eta da ikusten delako. Usatzen zara, ikusten duzu, kimikoak ez dira ikusten. Eta arduen, ze pase da, ni hasi nintzen honegaz, lotura
fisikoak izan ziren lehenengotan, garrantzitsuak ikusten izena, eta, claro, da gente guztia, kenduin diguz. Baina batzuk, kenduin da bez, lehenik esan dugu moduen, paradigma kanbizun behar da. Aldatu behar da paradigma. Eredua beste bat izan behar da. Ze bestela, etxen duzune da, eta pasera da, lotura fisikoak entzeko, lotura kimikoak handitzu. Osa, askotan pasera hori. Eta, klaro, gu, lehenengotan bakarrik lantzen gendu zen lotura fisikoak, da hoen gehiago lantzen dugu lotura kimikoak. Ez dira ikusten, da, ez dira errezak, Osea, eta beste herrialden bai, estatu batuetan pasesan hori. Lege batzu sartzen ziren, lotura fisikoak kentzeko. Eta gorantza joan ziren lotura kimikoak. Horregatik, behar dena da, kanbizen eredua, da aldatu eredua, da horren ikusten da, bizek kentzen direla. Nik eskerrak egoa, aurkezpena zora garbi, eta ez du bai zuien biharra gaitzik, ikusten dut oso dutze. Gure izeko daue Bermioko egoitzan, eta laguna baino dela hori zuien aurkezpen batzu zentarteko hori bihurten nintzen, orduko aurkezpen bat esan zen, balore etiko guztiak, zelan begirada aldatu, esan zen zora garbi zen. Osa, nik geratu nintzen biluratu tegoen, zelako lan eta hori, eta zuoia, erosuiez hiliek horretan, eta, zeltasune komentaten, bai, horren gozuiela lan, eta orain ikusitzen baitzek, zorion zuteko, baina, lan hori ezati be, Bermioko egoitza, pentsaten zu baina droga eta eskapizen, ez aldeko, hor ikusten zuen ez aldeko eguzkitzue, alaize, jenti dagoena hor biharren guztizek, irribarre batega, zirkularita eskapizen, erdun eugaz, egin ez da izer, nik beti ikusi dutan bizitzazun bet, eta nik pentsaten dut, zuon kalitatie, pertsonan kalitative horreke lagundu dauela pilo bat, hartu dozuiez, edo dozuiezan emaitzekaz, eta benetan eskertu dibidotez, gaur egin dozuien aurkezpena, eta lana gaitzipe baiz, azkenian, gure familiz eta usor, eta gehu igual, egunen baten horretan gara, hau da gu gura dugu gizarti, eskerrak egon. Eneko galdera bat daiteke, barkatu. Eske, leheno komentatu duzu, hau aizeatela zabaltzen, aldezuten neurrian eda, eta inkluso etxe partikularretara zabaltzen aizeatela. Eta, zuk esan dezubena, ez dakit hori ulertu dizut, eta hori nola egiten da. Ni etxeko zerbitzuaren ardura dut nahi bebai Bermion, da alduan neurrian saiatzen da zabaltzen bebai. Ez da nierrezaz, azken finien sakabanatute dauz, baina, apurke joan gara. Baina behar dezu lidergo hori, konbentzitzeko famili bat, eta hori, etxe batean egon danean, ez dakizen mobida bizitza guztian, eta egun batean guraso bat dementziatu egiten da, igual bestek ez daude hain preste soportatzeko ez dakit ez. Baina egin daiteke bai, egiten aizeate proiektua transmititu altzaio famili bati bai. Zietan dauzen familizei bai, transmititu bai, baina, gatza hue da. Honekin lotuta, ahal izango dugu bukatu imagen triste horregaz bat zilan, etxian dago, zilan, lotuta, erdi jauzitxak aletik, bukatuko dugu horrek. Ni pentsatu apurke bai, ez? Gitxike, horregaz, gerraiko zabal horregaz, erdi jauzitxak. Apurra, porke? Ni pentsatu Etxekoa gatzaua da, baina, apurke oiez. Guk gure fundazioan ningo dugu Eusko Jarratzeri eskatu zagun zuen zeino bat eitzeko plataforma bat, ero bajatzeko formakuntza, eta, klaro, eta gero eta egiz edo interesatute familizik. Eta alde batetik zu, esaten baduzuz hori, lengu harretan horrek eusek, eta erakusten baduzuz,
Eta, bueno, horrelako herramientak badeko zuz, apurka-apurke nire diru moduen joango gara, gauzak aldatzen. Nik uste dut, Hemen pasera, hemen pasera nahi berikotia esaten dut, egoitzak esaten dabe, eta, bueno, profesional sanitarioa gehien da ikustutena, da egoitzetan, que familizek eskatzen dugu. Egoten pasara batzerantz, paserana da, zuk erakutsitzazu familizek. Osea, mediku, nik erakutsitzat horiek. Osea, zura itxe jauzitzen da, lutu ingut. Zebestela, jauzitzen da. Eta familizek askotan, lutu, zintzura behitu guztan, zintzura behitu, egon tranquil, horregaz segurua egon tranquil. Da hola, salduitzen zazu asuntu. Da, klaro, pertsona horrek, joaten da beretzera, esaten zo, bere zenideari da, bero alboko hausokoari, residente zen iraitzeri lotu entziek. Klaro, atzeitzen da, kausitzen da, azkenien normaltasunez hartzen dabe. Klaro, guk erakutsitzagu. Oinen behar dugu, aldre bestu dana, aldre bestu esan. Bueno, a ver, donde digo. Hau esan zu normala dela, baina, bueno, egin den duen, pentsatzen dulako, una dela, baina hori beste egoze bat ikusi dugu. Eta ikusten dugu, aldugule zaindu, hau bari. Da hori egingo dugu, da proposomena, jarri maizen ganien, eta esan familizeri da, konbenzi dute da gero, gauzek aldatzen joango dire. Baina egiz esan da, familizek eskatzen dabe, guk erakutsitzeko da. Nire ustez, Bai, da gero etxietara joaten zara, da alternatibak emoten bazuz, nik uste dut entzuteko prest dauzela. Batzuk bai, beste batzuk, igual gehiago kostatzen da, baina nik ikusten dut etxietan entzuteko prest dauzela, eta hori, importantiena hori dela, beste alternatiba batzuk emotie. Gero eta egiz dago, zabaldute dauz, zabaldute dauz. Lehen, esan izaten nolan, baina ja ikusten dabe, da etorten dire askotan, nire haitxesto gure lotzi, ja eurek eskatzen dabe, ja hori oso hona da. Eta, klaro, horre pertsona be, etzien be, alegin dire ez lotzeko. Batez be, lotuta gero ez direlako arazuek desegiten. Hori, egiten die, ez? Bai, handitzutzen dire. Askotan, ez beti, askotan bai. Nik uste dut asko ikasi dugula zuekin, Azkanian dementzi bat datorrenean famili batera katastrofe bat da. Eta ez dozu jakitzen zer egin. Famili medikuak askotan saturatak badagoz. Familiak askotan eskatzen dabena da diru laguntza zile erosteko, ohe artikulatu erosteko, baina filosofia familiari erakutsi asko laguntzan bide izango da, orduan behar dugu ez bakarrik Osakidetza, udaletxiak, danok eta gizarte guztia azkenean lotuta egon, danok jasako garilako hortik. Harinago edo beranduago. Eskerrik asko, orain daukagu Bazkaria, Bazkaltzeko ordua heldu da, da ni pentsatu gustora jarraituko dugula, Uranga jatetxian hemendik kaleritara. Kepak esango dutzuet, ni baino beto, nun izango dan, aderrez bada eurila, eta hor daukagu, bertso saioa, Bazkaritik aparte, eta honegin, dano.